Familia, zuekin, Itziar Atienza eta Kike Amonarriz. Gabon guztioi, gabon eta ongi etorri. Gabon familia, ongi etorri euskal kantuen gau bero eta berezi honetara. Honezkero bapo afalduta egongo zarete, baina guk digestioa egiten laguntzeko 30 kantu baino gehiago aukeratu ditugu zuentzat. Ea denon artean gau eder bat igarotzen dugun, eta ea denon artean urteko gaurik bereziena kantuan ospatzen dugun. Arrazoi duzu, Kike, 30 kantu baino gehiago aukeratu ditugu, baina importantena dena, 70 gonbidatu baino gehiago izango ditugu gaur hemen gurekin guztiak goi-goi mailakoak. Entzun ondo, hemen izango ditugu Errealeko eta Atletikeko jokalariak, bersolariak, tartean Gipuzkoako txapelduna, Goenkaleko gaztea, Zesatek taldea, La Oreja de Van Gogh, eta nola ez, Euskalteleko txirrindularia. Klasikoak, gero badauzkago ere bai, kolore guztietako politikariak, Tolosaketariko arraulariak eta nola ez, etxeko jentea ere bai. Informatiboetako aurkezle guztiak kantuan jarriko ditugu, ikusiko duzue. Eta abeslari hoie guztiak gure artean hartzeko ikusi zer nolako eszenatoki ederra eraiki dugun zuentzat. Gure protagonistentzat eta zuentzat bereziki eraikitakoa dugu. Bueno, eraiki zuk ez nik, beste batzuk aritu dira lanean, baina bueno, tira. Itziar, ja, hasi altzara ziar esartzen. Ez. Itziar, iruditzen zait gaur oso ondo pasa behar dugu elkarrekin, Bai, joango gara. Arrazoi duzu, Kike. Saioa aurpegia berrituta dator, eta gure gizara aurpegia berritu duten beste batzuk dira, Baia Semanita Kambio Radikalekoak. Aurrera, Baia Semanitako aktoreak! Etorri! Zen bertasun! Opa! Etorri hona, Jabitxo, etorri hona! Gabon. Gabonetan etxera bueltatzea bezalakorik ez dago, laguntzarrak gurtzeko eta ze posa, Javi, Miramonera etorri eta zu hemen ikustea. Ni ere asko posten naiz zu ikustea. Bueno, Javitxu, dena emateko prest? Bai, beti bezala, prest. Vamos, te subamos utxue. Zuekin, Baia Semanitako aktoreak! Emoztasuz musutxue, maitie, hartuixu buruxu, guztixe, eroa isu-ixoz, tristie, zure bixotzarekin. Emoztazu porrutxue, zorgine, atexu baten, berdinen, begitxu goixen, zaminen, zendaitu xunirekin. Oinakotz gabien, berbak irratien, bero pixka bat gure neuke. Berba isu bakutxu, eskueren
Sebastian. Gabon honitza, zer modu zaudete? Ondo. Ikusten zaizue. Sebastian, jakin da liteke zuen etxeetan, zuen bizilagunek eta zuen etxekoek gabon gauen zer entzuten dizueten kantua ala bertsoa? Ez bertso eta ez kontua bakarrik. Kontua ugari beti. Zuen etxean? Gurien kanta batzuk jeusten diren normalien. Bai. Eta gaur zer abestu behar diguzue honintza? Ez da Paolako egun baten, Zerbait berezia. como una ola, tu amor llegó a mi vida, como una ola Zer den? de fuego y de caricias, de espuma blanca y rumor de caracolas, como una ola. Ikeragarria, Sebastian. Ale ere nahi zalantza sortu zaiz. Zea bestu du, komo una ola edo komunean daula? Ni guztiat hori hobe dela kantatzea komunean daula. Zuekin ezileiken. Bueno, zuekin, bertsolariak. Ea abesten diguzuen, deno dakigun eta ondo dakizuen bat. Hementxe, Sebastian Lizaso, honintzan baita, Angel Mari Peñagarikano, Alaia Martin, Maialen Arzaiuz eta Gipuzkoako txapeldun, Aitor Sarriegi. Ituringo arotza erramun joakin, aserre omen zaude zeren degun jakin, santuek ez litezke fiatu zurekin, San Cristobal urtuta joaliak egin. La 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 Arotzak erran dio bere Andreari, urtu behar dinagu ekarran santu hori, gizona norazoaz bekatu da hori, ez zionagu erranen sekulani hori. La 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 Joakin, aserre omen zira, zeren dudan jakin, konfesa zaitez ongi errektorarekin, ez dute zer fidatu santuek zurekin. La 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 Horrezko santurika, inon bazarete, egoten antzarete, hemendik arte, baldin arotz horien jakiten badute, joaliek egiteko urtuko zaituzte. La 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 Aitor, etorri ona. Etorri. Hartu mikroa. Bueno, etorri ona. Zorionak, Zorionak txapelaren gatik. Gogor, Eutxi goiari. Aizu, aurtengo gabonak bereziagoak izango dira, ezta? Txapela irabazi ondoren. Bai, Izango duzu. bereziagoak izango dira, noski. Olentzero aste bete lehenago iritsia gure etxea eta guztua, oso guztua. Oso ondo, zorionak, Aitor, benetan. Eskerrik asko. Esan diate gaina txapela horrek sekulako pixua daukala. Sekulako erantzunkizun pila dakartzala berarekin. Bueno, pixua itzala, azpin daunak pixu pixka bat dauketa, uste dut eutxiko diola. Eusteko modukoa, bai horixe. Ba, mila Eskerrik esker, asko. zorionak, eta behonde izuela, mila esker. Eta orain gurekin, Alex Sardui. Alex, aurrera! Ui, Alex, baino, segulako lagun pila dakartzuta. Bai, gaur bakarrik eraz etorri, gaur Bermeoko Izaro, abez batzagaz etorri naz?
Abez batza bategaz? Bai, bai. Itziar, orduan guk ere badugu bat, deituko diogu, ez? Ba, bai, guk atera ere gure, badugu, bai. beste abez batza bat, Atera. bai, sartu. Neska gaurrera, Hau bai abez batza, nik ere badaukagu. kategorikoa. Ez ondo? Jarri latzai. Da? Bueno, ze Gabon kantatu behar dugu ba? Gabon kantarik ez? Guk eurren martxea, garago? Ez. Bai, gaur Gabon kanta bat kantatu behar dugu. 1, 2 eta 3. Stop. Ez. Bat, Nola stop? bat, eta bat. Sardina freskuen! Baina zer da? A ber, Alex, Gabon gaua da, eta Gabon gauean, abez batza batekin Gabon kanta bat kantatzea izan da beti nire ametsa. Ametza? Ametsa. Ametza? Ametsa. Neukan guzti zen amets bat. Beti egoten nintzen, haren bizitan zain. Bueno, Bai. hau hobeto zegoen. Politia zan, eskerrik asko pareagaitu. Baina gaur Gabon kanta bat abestu behar dugu. Entzun. Horixe. Eta Horrela bai. Denok batera abestu beharko dugu, eh? Horixe, venga. Abestu dezagun ba. Bai. Ondo. Gaua aurrera doa pixkanaka, eta uste dut, Olentzero dagoeneko, hasia dela opariak partitzen etxeetan. Beraz, etxeko txikienak, obedizuen lotara joatea. Aber, Olentzero zeak hartzen duen? Badakizue gaina zenbat kostatzen zaigun horrelako gau berezietan, etxeko txikienak lokartza, kirioak dantzan ibiltzen baitira. Horregatik,
La Oreja de Van Gogheko Leire Martínez eta Pablo Benegas ekarri ditugu. Gabon kanta bat ez, zehazka kanta bat kantatu behar digute, ea, etxeko txiki guztia lokartzen dituzten. Entzun. Kaixo, badakizu ez egin behar dugun orain? Kanta bat abestu. Abestu behar duzu bezuek ere? Bai, pixka bat. Begira da kanta bat nire amatxok abesten zidana. Nire amatxok abesten zidan kanta hau, ni zuek bezala nintzanen, hola txiki-txikia nintzenean, amatxok abesten zidan abesti hau. Eta orain zuekin abestu behar dugu, bale? Venga, guazen. Loa, loa, txum, txurum, berde, loa, loa, masustan, aita guri agazte izen da, ama manduan hartutan, aita guri agazte izen da, ama manduan hartutan, loa, loa, txurum berde, loa, loa, masustan, loa, loa, txurum berde, loa, loa, masustan, aita guriak diru asko du, ama ferian saldutan, aita guriak diru asko du, ama ferian saldutan, loa, loa, txurum berde, loa, loa, masustan. Txalo! Ze ondo baino ez, azalbetu! Itziar, ikusi dituzu, ia aur guztiak lokartu zaizki, bueno, aur guztiak eta hemengo gizon hau ere bai. Baina, izue, bueno, orain esnatu gaitezen guztiok, hemen martxa pixka jarri behar digu eta gaurko festari. Horrela. Orain, etorri. Doinu biziagoekin gatoz eta hemen daukagu gaueko sorpresetako bat, Zesatek taldea. Momentu honetan Euskal Herrian indartsuen jotzen dabilen taldetako bat. Bueno, zuek zehazka kanta gutxi, ezta? Gu, bueno, bai, zu, bagizu, gu zehazka kantuak ez, gu gehiago doinu parranda zaleak eta jotze ditugu. Ya tu sabe, mi amor. Ya tu sabe. Zesatek taldea. Te di que lo sabe. Ondo. Eta? Baizue, hemen logurearen kontrako erremedioa asmatu dugu. Zesatek taldea eta Goenkaleko gazteak badatoz. Loreto, Joanes, Xavier, Mikel, Amaia eta Maria, dena barrura! Eskutatuan ituen eman gabeko musuak, betetzeak neuzkan amets guztiak, belurak eta pozak isildutako hitzak. Baina zure begiek erakutsi date zure beharra dudala, baina zure Espainek ainkortu didate hamaika mundu bat dela. Zahar eta ilun batean eskutatuak nituen eman gabeko musuak. Jai giroan, irribarre artean, bote bana eskuan emango dizkizutena. Zure arnasa sentitu nahi dut, zure alboan goizero esnatu, eskutik heldu mugak gainditu. Txalo
bihotza pentsatzeko burua, lastantzeko eskua. Tazu zara, ama irakaslea, laguna eta kidea, maitalerik beroena. Tazu zara, sukaldeetako zua, lantegia eta treska, ingurua eta dizkia. Tazu zara, kantu honen donua, oraina eta geroa, bidaiatzeko txartela. Zure arnasa sentitu nahi dut, zure alboan goizero esnatu, eskutik endu mugak gainditu, txalo guztiak kantuz eskertu. Zure arnasa sentitu nahi dut, zure alboan goizero esnatu, eskutik endu mugak gainditu, txalo guztiak kantuz eskertu. Impresionante, Maria Torriona. Impresionante. Bueno, zure arnasa sentitu nahi dut esaten zuen kantuak, eta benetan dinotzuet, nik Goenkaleko aktoren arnasa sentitu dezakedala, baina baina... Hau da kantatzeko eta dantzan egiteko birriña eta pasioa, baina profesionalen moduan, aritu zarete, Bueno, profesional ez dakit, baina, gu, saiatu gara. Ensai hau behin du pixka bat, eta, hortxe, Kriston martxagaz urten duzue. Aizue, datorren astean edo laizter ikusiko omen dugu zea maiz arralden, ez da? Kantuan eta jotzen, eta zuek noiz ikusi behar zaituztegu serian, kantuan. Bueno, gu ez gabeslarik, baina, olako zerbait tokatu ezkio, gu poza handekin da gustora, ikusten da saiatzen gala, eta aldu nahi kendula. Nabaritzen da, eta izue, Goenkaleko musikala noizko? Bueno, iteko asma haukena badak hemen gaudela, da saiatuko gala, seguro. Zuek gustura ingo zuen, seguro, eta Euskal Herriko antzoki guztia beteko ere bai. Aizue, nire estrenora gonbidatu, Vale. Oso ondo. Oso ondo, eskerrik asko, A ber, behinta berriro esan dizut, hau arriskutsua dela. A ber, zuek zer nahi duzue? Eskenatoki gainean Josebe Iturrioz, Paloma Zorrilla eta Ainhoa Goikoetxea elkarrekin izatea. Arriskutsua. Zu lasai, Claudio, lasai, jada abisatuta euskagu ambulantziak, sosdeiak, Esperantzaren telefonoa, Denis Itsasori ere esan diogu etortzeko, eta gaina, Claudio, gauean, ez dira men jende guztiaren aurrean sesioan ez da izan. Hauen berdin zai, gabon gaba, Paskoako astea, benetan, bi hitzetan, esango dizut, arriskutsua, benetan. Beno, gauza bat esango dizut, gabon gaboak ez balin baditu hotzantzen zure tertuliakide sutsu hoiek, esarak dion bezala, musikak baretu ditzala. Claudio, zuen txanda, zuekin, Claudio Landa eta ni más ni menoseko, Paloma Zorrilla, Josebe Iturrioz, Ainhoa Goikoetxea eta Denis Itxaso! Itxaroten ari gara, arratsalde honetan, zerbait aurkeztekotan, jende honen aurrean, hemendik ateratzeko kanta berri bat on bat, zuek ez aspertzeko arratsalde honetan. Lapa bostak orde jota, gitar zarronekin, dantzatzeko doinua ez du besterik. Bilaguneko padrilla, izerdi patxetan, nahikoa izango dira, arratsalde honetan. Honetan.
Aita Bilbo lindoinuak jarraituz badaukat, divertitzeko gaia arratsalde honetan, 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 honetan. Ikeragarria, hau da martxa. Etorri, Ainhoa Josebe. Esan behar dizuet, aitortu behar dizuet, uste nuen baino asko zobeto moldatu zaretela kantuan eta gaina pake-pakian, danak elkarrekin, sesillorik gabe, ongi, Mondo eramatzen gehan, normalian, ia urtea daramatzagu, beti diskutitzen, eta ia hartu dugu kailua palomakin eta denisekin dana kontu eramaten gera, normalian. Intimitatean oso ondo eramaten gara. Intimitatean. Bueno, espero dezagun, festarekin gustora jarraituko duzuela, eta Josebe, ez zaituztegu bakoitza punta batean jarri behar, ez? Fiatu gaitezke zakin, ez da beharrezkoa. Mil esker, kuadrilla! Zeuei! Agor! Agor! Jaun Andreok, zuekin, Blanca Urgel, Gema Zabaleta eta Idoia Mendia. Gure aitak amari gona gorria ekarri, gure aitak amari gona gorria ekarri, berriz ere maiteko dio gure amak aitari, gure aitak amari gona gorria ekarri. Gona gorri gorria, zazpi jostune josia, gona gorri gorria, zazpi jostune josia, berriz ere maiteko dio gure amak aitari, gure aitak amari gona gorria ekarri. Gure amak aitari praka berriak ekarri, gure amak aitari praka berriak ekarri, berriz ere maiteko dio gure aitak amari, gure amak aitari praka berriak ekarri. Fraka berri berriak, zazpi jostune josiak, fraka berri berriak, zazpi jostune josiak, berriz ere maiteko dio gure aitak amari, gure amak aitari fraka berriak ekarri. Bueno, etorri aurrera. Gona gorria ekarri egin duzu, Apropos, kanturako. Bueno, Idoia, errezago alda kantuan afinatzea, politikan afinatzea baino? Bueno, ez hain erreza, Ez, Biak dira oso zaiak, niretzat behintzat, Bueno, ez ondo aritu zarete. Blanca, noiz kantatzen du kultura sailburu batek? Dutxan, gobernu bileretan, bakar-bakarrik dagoenean? Bakar-bakarrik nagoenean, benetan, Eta zer kantatzen duzu? Bueno, niri abestu dugun abestiak gustatzen zait, baina gehiago rock'n'rolla, Bai, igual orduan Martinekin eta Jose Luisekin egin behar zenuen kantua. Berak aukeratu du abesti hau, Bai, Oso ondo aritu zarete neskak, eskerrik asko, Gema, Idoia eta Blanca, mila esker. Handik izan. Familia, hoga egin behar dugu orain. Zuekin, Tolosa Getariko arraunlariak. Nork esango, ezinezkoa da, nork onartu, hori ala dela, zaila bada, ez da ezinezkoa, zaila bada, badago lortzea, ta eroriz, ikasten bada oinez, az gaitezen, bidea egiten. Wow, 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 wow.
guapak. Apa, Naroa. Bueno, aitortu behar dizuet, Itziar, Naroa eta denoi, niretzako hau arrotasunez egin behar dudan aurkezpen badela, niretzako ore bada, Tolosako eta Getariko emakume arraunlariak aurkeztea. Atzeko agerrila. Itxas hori zakarrenak ere ez ditu hauek aldituko. Naroa, haze demoraldia egin duzuen. Emakumeen liga irabazi duzue. Euskadiko eta Gipuzkoako txapeldunak zarete. 8 bat, ez dakit zenbat estropada irabazi dituzue. Horretan baldu zer ikusirik dieta bereziren batek edo Getariko txakolina eta Tolosako babarrunak nahasten dituzue edo? Elitzak etxarra, baina gure dietak ez dugu olako asko uzten egia esan. Ez dizue baimentzen horrelak hori. Bueno, neskak, datorren urtean Kontxako bandera bai, mesedez. Bai, ilusioa eta indarretzegu falta osak ekarriko dugu alakon baten. Ekarri zuen. Ba, urte berriak bandera hori eta beste asko ekartzen dituen. Mila esker neskak! Aizue, Euskal Kantuen gauan, oraindik ere kantuan jarraitzen dute, eta guk ere Euskal Kantuen gauan jarraitu behar dugu. Eta badakizue, Euskal Kantuen gauean normalian euskarazko kantuak ekartzen ditugu. Baina urten, atzerriko abesti batzuk ere ekarri nahi izan ditugu, eta horretarako nora jo dugu? Ba, Metro Karratuko atzerritar gehien dituen lekura. Ez dakizuen hortaz ari garen, ba, Ordiziako errukbi taldea ari gara. Pentsasazu, aldagela horietan Metro Karratuko bi atzerritar daude. Daude, Galesekoak, Ingalaterrakoak, Australiakoak, Zelanda berrikoak. Ni garbi daukat Itziar, naizela errukbi jokalaria izango hauek ikusita, Nik garbi daukat Kike datorren bizimoduan masajista izan nahi dudala. Bai, hori da gustu hona hori. Behitu ikusi zelako sasoia duten, hor da, zesaz, poderio. Hoi, kuaderrila. Ikusi jokalari hau. Jokalari hau Somi Lolotonga da. Ozeaniako Tonga uartekoa. Ikusi nola kantatzen duten. Michael Jacksonen kantu bat, ez da edozen modukoa, Ikaragarria, Bueno, Somi, taldeko kantuzaleena denez, bera jarri dugu nazioarteko kantu honena aukeratzeko epaimaian. Hor esango ditu laguntzaile, Joanes Kapitaina, buelta hori. Eta Asio, entrenatzailea, txapelda guzti. Asio ez da Tongakoa. Asio ez da Tongakoa, ez. Silent night, holy night, all is calm, all is bright, round your virgin mother and child, holy infant so tender and mild, sleep. Our song is Rudolph the Red-Nosed Reindeer. Rudolph the red-nosed reindeer had a very shiny nose. Then one foggy Christmas Eve, Santa came to say, "Come on, Rudolph, with your nose so bright." Our song is Little Drummer Boy. 1, 2, 3, 4. Come, they told me, pa-rum-pa-pum-pum, a newborn king to see, pa-rum-pa-pum-pum, our finest... Bueno, vamos a cantar Noche de Paz. Noche de paz, noche de amor, todos duermen alrededor, entre los astros que esparcen su luz. Buenas, vamos a cantar El Portal de Belén. Hermano, vamos para allá. En el portal de Belén hay estrellas, sol y luna, la Virgen y San José y el niño que está en la cuna. Ande, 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 la Mari Morena. Bravo, finish. Ai, larri xama arrebili dira, ez da? Bai, kantuan ikustet, ez dirala rugbyan bezain ondo moldatzen. Hori bai, aitortu behartzaile, taldea osotasunean biltzen denean asko hobeto moldatzen direla. Nik usteet, kantuan egiteko jarri duten intentzio eta ilusio berberarekin ateratzen baldin badira rugby zelaira, heldu den urtean ere sekulako denboraldia egingo dutela. Mila esker zuei, gaur gurean egoteagatik. Mila esker!
Ados, ez da, Itziar? Itziar? Non zaude, Itziar? Kike, hemen, konpainia honean, Xabier Itziar ondo dago, zu lasai. Ondo zainduta? Orduan, zuek holtzara etortzen zareten bitartean, nik hemengo panorama pitin bat txukunduko dut, bai? Oso ondo, txukundu dandana. Zer maus ikusi dituzu rugby taldekoak? Kantuan ez ondo, melean hobeto, Ondo. baina ez kantutik ez dute bizimodurik aterako, Aldageletan edertu ikusi ditut. Zu zer moduz moldatzen zara ingleseko kantuekin, ba? Beno, bakizu zer gertatu zitzaigun, nik Mikel Elizegiri esan nion, Mikel, ik aukera, zak euskal kantu eder bat. Eta Satisfaction aukeratu du. Ja, berak nahi duena egiten du, ez da? Mikel baita. Mikel baita, eta ikusten duzu zeintzu ditugun hemen. Orain ere, Zesatek taldea, eta anitzele saioko lagunak bilduko ditugu. Ez dakit, hemen dizaterako den. Bueno, zer, orduan gustura ronkarekin, inglesesko kantu bat kantatzeko prest? Gustura, bai, eta gero arazo badaukagu, hemen zati instrumentala luze xamarra da, baina ensaio asko egin ditugu, eta badakigu dena primeran irtengo dela. Gainera, Zesatekekin ez dago zalantzan. Luzituko du. Seguru baietz. Venga, ba, Satisfaction. Anitzele eta Satisfaction. Zesatek. Venga, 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 venga! I can get no satisfaction. I can get no satisfaction. Cause I try, and I try, and I try, and I try. I can't get no satisfaction. When I drive in my car, and that man comes on the radio, he's telling me more and more about some useless information, supposed to find my imagination. I can't get no, oh no, no, no. Hey, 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 that's what I say. I can get no satisfaction. I can get no satisfaction. Cause I try, and I try, and I try, and I try. I can't get no satisfaction. When I'm watching my TV, and that man comes on to telling me how what my shit can be. Well, he can be a man cause he doesn't smoke the same cigarettes as me. I can't get no, oh no, no, no. Hey, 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 that's what I say. I try, and I try, and I try, and I try. I can't get no satisfaction. I can't get no satisfaction. That's what I say. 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 Hey, hey, hey. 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 That's what I say. Satisfaction. Anitzeleko lagunak, eta Mikel Elizegi Jagger! Mikel, Mike Jaggerrek zure sasoi izango balu, haze kontzertua, berak eta zuen. 5 minutu nire jo baino lehenago, Mike Jaggerrek deitu zeak, eta esan zeak. Ei, Mike,
The satisfaction counting is very difficult. Very difficult. Baina nik santzen, Mike, tranquil, no problem. Eta jazta horrela esatea duki. Eta gero, horrela atera, ikeragarria. Mil esker guztiak. Eta goodbye, Mike. You are the best. Good Raymond, thank you very much. Thank you very much. Jaun Andreok, zuekin Antonio Basagoiti. Aita semeak tabernan daude, ama alaba jokoan. Aita semeak tabernan daude, ama alaba jokoan. Berriz ikusi beharko dugu, teigi zena auzoan. Berriro ere ez da faltako, trapuzarrik kakoan. Aita semeak tabernan daude, ama alaba jokoan. Aita semeak tabernan daude, ama alaba jokoan. Eta lapurreko dute gugen dukana etxean. Eta gu gaude erdibiluzik beti inoren menpean. Aita semeak tabernan daude, ama alaba jokoan. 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 Oso ondo, Antonio. Oso ondo, ederto. Eskerrik asko. Zuri, etortzeagaitik. Zu zen nahiago izaten duzu, etxean gelditu ala tabernara jaitsi? Gauza bakoitza bere garaian, familiarekin etxean, eta tabernan, potean, lagunekin. Ara, badaki honek, zer den ona. Oso ondo, eskerrik asko, Antonio. Eskerrik asko. Ni esker. Ziar, galderatxo bat, zuri musika klasikoa gustatzen zaizu? Tira, bueno, baina zuk gogoan daukasun klasiko hori bai, Hori bai, ez? Izan ere, orain gaurko saiora klasiko bat ekarri behar baitugu. Argitu ezagun Kike, ze honezkero jentea pentsatzen hasiko da, ekarriko ditugula Mozart, Beethoven eta holako kantuak, ez. Ez da gutxiagorik ere. Datozenak Euskalteleko txerrindulariak dira. Urtea joan eta urtea torri utxik egin gabe, urtero hemen kantari entzuten ditugunak. Horregatik hauek bai, hemengo klasikoenak. Gurekin ditugu Igor Anton, Mikel Landa, Mikel Nieve eta Jon Izagirre, betiko klasikoak bezain virtuosoak. Gure baitango lurraldeetan, non geratzen den denbora, non ez dagoen arnaz biderik, non ez goazen inora, non oiukatzen hurbiltzen garen, erraldoiaren ondora. Igonazazu nire mendira, zure gailurretik gora. Egunez bizitzera, arimatzen batzera, lotan nabigatzera, elur gaztietan.
Egon azazu nire mendira, aurki dezadan bidea, askatu nadin zure loturaz, behar dezadan airea. Ez nadin izan jainko lurtiarra, bai ezinen bidaidea. Igo nazazu nire mendira, zu ez baitzara nirea. Egunez bizitzera, azken mugen ertzera, lainoen agurtzera, elur gazietan. Egunez bizitzera, azken mugen ertzera, lainoen agurtzera, elur gazietan. Apa, kuadrilla. Haue bai, txerrindulariak, kantariak, artista kompletoak. Hala ere nik galderatxo bat baneukan ni zuentzate. Hor zuek hor ikusi ditugu irudiak, hor txea izarete, alpe duezen, turmaleten, gora, ezinean, izerdi patxetan, eta momentu horretan mendiak benetan barrutik zer esaten dizue. Zatoz nigana, edo zuek, mutila gerotu altziat, eman buelta eta zaztetxea pake-pakean. Zer esaten du mendiak? Ba, esan beharko dut gauza biak, batxutan pikutara bidaltzea, baina, bueno, gurea ez da hau, gurea da txirrindularitza, eta hemen, espero dugu ondo egitea. Hemen oso ondo moldatu zarete, ia esango nuke txirrindularitzan bezain ondo. Eskerrik asko, eta ea urten ere, sari asko eta podion asko zapaltzen txoin, bai? Barkatu, bai? Bai, azken orduko albiste bat daukago itxoin, momentu bat, ze gure informatibatako erredakzioarekin bat egin behar dugula esan diate, bai? Barkatu, Gabon guztioi ongi etorri gure albistegira, astelena da, sekulako astelena daukagu, eta asteragoaz. Astelena jai ondorengo alperra, ez errez egiteko ez goaz lanera. Ez goaz lanera, ez goaz lanera, ez goaz lanera, ez goaz lanera. Asteartea, euria goiti bera, busti egingo gara eta ez goaz lanera. Ez goaz lanera, ez goaz lanera, ez goaz lanera, ez goaz lanera. Asteazkena, osabaren ezkontza. Ezkontza ospatzeko ez goaz lanera. Ez goaz lanera, ez goaz lanera, ez goaz lanera, ez goaz lanera. Eguna ospatzeko ez goaz lanera, ez goaz lanera, ez goaz lanera, ez goaz lanera, ez goaz lanera. Ostirala, aginetako mila, aspirina hartuta bagoaz oirak, ez goaz lanera, ez goaz lanera, ez goaz lanera, ez goaz lanera. Larun bata, egun erdiko lana. Egun erdiagatik ez goaz lanera. Ez goaz lanera, ez goaz lanera, ez goaz lanera, ez goaz lanera. Igandea, lantegiak itxita, lana egin nahi baina ezin joan lanera. Ez goaz lanera, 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 ez goaz lanera. Eta gu festara goaz!
gauza asko ezagutu munduan, bada zertxo baita hartu nahi dut kontuan, ez dakit nola esplikatu kantuan, neskatxa bat dut hemen nire onduan. Gure bizitzak juerga eta parranda, gero egunez lo egiten dugu etzanda, horren errudun etxaien bat izan da, gunon gabiltzan seguru beran da. Festarik festa lan egin behar gauero, festarik festa hona bini egunero, gure etxaia benetan dagoero, zigortzen gaitu inoiz utxegin ezkero. Neskatxa baldakizu benetan, norekin hasi zeran hartu emanetan, hau da egia ziurtzaude horretan, bihurtu leike maitasuna benetan. Komplikazio anitz bada gurekin, bizitza honi ezin diogu aldegin, nire aukera ez bazaizu atsegin, gure artekoa beharko da desegin. Festarik festa lan egin behar gauero, festarik festa hona bini egunero, gure etxaia benetan dagoero, zigortzen gaitu inoiz utxegin ezkero. Festarik festa lan egin behar gauero, festarik festa hona bini egunero, gure etxaia benetan dagoero, zigortzen gaitu inoiz utxegin ezkero. Bueno, beste registro batean etorri gara, beste registro batean, nahiko desberdina. Ze altuak sarien. Zutako txikikin etorri zera. Sarita txikitxoagoak ematen dozu, Hankarik gabe, ezta? Jose Luis Morenoren Monchito bezala, ezta? Zezkigu hankak ikusten. Bueno, baina hola, zutunik guapoa sari, Eskerrik asko, zure etxeatzea gabiltzen. Bueno, en fin, a ver, nik esan behar nuena da, festarik festa ibiltzea dala, albiste txarrak azteko modurik onena, ezta? Bueno, normalan tokatzen digu beti albiste nahiko txarrak ematea, eta horregatik nahi genuen beste registro bat, eta beste abesti pixko bat animatuko batiken agertzea. Oso ondo. Ba, segi gurekin festan, ia gaur... Ai, eske oso nerviosa jartzen dago gizon honek, mesedez. Ia gau batez behintzat albiste txar guztiak usatzen ditugun. Fuera. Zuekin, Jose Luis Bilbao eta Martin Garitano. Izan gira Euskal Herrin rock and rollin. Izan gira Euskal Herrin rock and rollin. Izan gira Euskal Herrin rock and rollin. Gaua heldu denin adiskidiekin duiten gela bestaka. Gaua heldu denin adiskidiekin duiten gela bestaka. Gaua heldu denin adiskidiekin duiten gela bestaka. Izan gira Euskal Herrin rock and rollin. Izan gira Euskal Herrin rock and rollin. Izan gira Euskal Herrin rock and rollin. Bahen irentzin, ene maitia, ene kilintziteo kukude boa. Bahen irentzin, ene maitia,
Enek igintziteo kukudeboa, balen irentzin, ene maitia, enek igintziteo kukudeboa. Ni biako xoki, dantzan, rock and rollin'. Zigetani biako xoki, dantzan, rock and rollin'. Zigetani biako xoki, dantzan, rock and rollin'. Izan gira Euskal Herrin rock and rollin'. Izan gira Euskal Herrin rock and rollin'. Izan gira Euskal Herrin, Euskadi, rock and rollin'. Biba ziek! Bizikia izerra! Jose Luis eta Martin, ikeragarria ze martxa jarri duzuen, baino. Ea, uste dut batzuk harrituta dauzkazuela, ea nola aukeratu duzuen abesti hau. Tira, batzuk politikariak aspergarria garela uste dute, pixkat gatza eta piperra ere eman behar ziztaion, ez da? Eta estimatzen da. Hau izan liteke politika egiteko metodo berri bat? Politika musikarekin? Ez daki, baina gauza argi bat daukagu gure aurrean da, rockero zaharrak ez dira inoiz hiltzen. Hola mila esker, Bikotek! Mila esker! Gabonak ospatzeko, familia guztia elkarturik anzut ondoan, olentxero menditik jaitsi dela eta. Come on! Everybody! Woo! Poza, Gabon gauean poza, bai Abadiñon, bai Onan edo Bilbon, Tolosan, Araian, Oion edo Orbaizetan, Gabon gauean poza, da denean! Gabonak ospatzeko, baserritarrez jatxi eta kantatxera, bandera hartuta goaz kalera, diru ezkean jende artera. Eta poza, airean dela poza, bai azpeitian itunen edo zumaian, Iruñan, Turtean, Lezakan edo beran, Gabon gauean poza da denean. Gabonak ospatzeko, lagunak eta familikoekin batera, aspaldi ikusi gabekoen artera, goaz kalera, pote atxera. Eta poza, Gabon gauean poza, bai ezpeletan, arbizu edo nietan, oinatin, bizarrak, zegaman edo zaran, Gabon gauean poza da denean. Poza, estomaguan poza, bapo jartzean ia nilertzean, Donostian, La Pueblan, Goizueta edo Diman, Gabon gauean poza da denean.
Torri aurrera, torri. Ai, neska. Ai, posa, ze posa. Ikeragarria. Jon Gotzo. Larri, edurnea. Si superondo abesten duzu. Bai, Jon Gotzo, baina. Berez garaia izan pizka bat, errekonozimendu pizka bat egoteko. Posten nahi zuk ere euskara, bueno, maila pizka bat gora egitea, zer hori importante da. Hori oso importante da. Bueno, zorion nahi, Gantzan jarri gaituzu edo, horratzen egon garakik eta bio, gelditu ezinean. Aizu Edurne, noiz ikusi behar ditugu gure futbol jokalariak golak horrela espatzen, ze hau? Neymarrek eta Cristiano Ronaldo jarri zuten. Bueno, lehen, bigarren eta hirugarren postuak harrapatzerakoan, orduan. Orduan txeba, kamiseta barik eta. Igo egin behar dugu. Horixe. Ainhoa Josenia ikusiko zen dituzten Olentzero kantatzen hor, Griezmann eta Muniain bere jokalari guztiak zuzentzen. Zein presio, hurrengo maketa lehiaketan eta... Aurkeztu zian, ez genitun hartu, eskerra. Eskerra genitun hartu. Fulan hobeto gitu. Bueno, hurrengoan sorteo beha dutuen. Ba, mila esker kuadrilla eta segi horrela. Eskerrik asko. Aupa, fenomenos. Osondo. Oraintxe ikusiko dugu zer moduz abesten duten futbol jokalari hauek, baina pentsatzen dugu honezkero ikusita izango duzuela denok, Jesus, batere hori da. Honezkero ikusita izango duzuela denok, zuentzat propio gure saioak prestatutako bideoa. Hala ere, baten batek espaldin badu ikusi, primizia ederra daukagu bideo horren barruan. Inigo Martínez, Errealeko jokalaria, badakizue, espezialista dela zelai erditik golak sartzen. Ikaragarria. Bueno, bideo honetan kontatuko digu ze truko daukan gol horiek zelai erditik sartzeko. Entzun. Inigo, gola hemendikan izan nuen, ez da? Bai, hemendik izan zen, bai. Eta nola jende bat, 40 metrotatik golako gola sartzeko? Hombre, dato batzu jakin bizu ez, importantie, hasi aldero kontran bakazu, hemendik porteria esemate distantzi xaran, da, bueno, gero importanti bai, kanpo fola guztitxo gara, eta ero ez, balai pixu hartzen abelako ez, da, bueno, atzarin horregaz danaz, kalkulukata, logaritmo bat eta, bueno, txuta eta barru ez hartu ez talako gatxebe. Nigo, Gorka, venga, joazen. Gabon, familia. Bueno, hagan guzti hori, badaki hortik oso ondo pasatzen ari zatela. Eta hemendik kantu bat abestuko dizugu. Zuzendari hor dator, erne ganok. Olentzero. Do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Olentzero. Olentzero. Alo? Antxon? Antoan. Nola da? Olentzero. Olentzero, joa izaigu. Olentzero. Eskerrik asko, Antxon, agur. Antoan. Olentzero joan zaigu, mendira lanera. Intentzioarekin ikatz egitera, aditu duanian Jesus jaio dala. Lasterka etorri da, berri ematera. Oga. Iker. Moneain. Txo, nola da? Oga. Horra. Oga. Erreala, horra. Horra? Eskerrik asko, Iker. Moneain. Horra. Gure Olentzero, pipa hortzetan duela eserita dago. Kapoiak ere baitu arrautzatxuakin, bihar meriendatzeko boti ardoekin. Olentzero buru handia, entenimentuz jantzia, bartarratzean edan omendu, bostabako sagia. Oiur de tripa handia, tralalala, tralalala, oiur de tripa handia, tralalala, tralalala. Bueno, eguberri kontu txapaiarekin. Itxo, ez zaiak garbi gelditu, nola guan logaritmoen asunto hori? Bueno, lagun, Olentzere eskatu matematikako liburu, mostro. ¡Hostia, qué dolor! No he sufrido nunca tanto como ahora.
azken aldiotan, jende hasi dela dantzaten sarritan. Zerbait ikusteko badu bi falta delako rekondo generalean. Sarri, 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 sarri. Sarri, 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 sarri. Sarri, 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 sarri. Miratu. Iratikoak antziren emititzen zuzenean baila jango zutela. Eta beti eta sarri bere muturretan saltzan zaudela kontatu gabeak. Sarri, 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 sarri. Sarri, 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 eskatu. Sarri, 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 miratu. Zaila dugu sortzea, dori gozoa gorik sarri du herriak, txampaina ospaturik. Iruñeko entxerroa, desentxerroa, mensapi gorriak, zerua du ez da altzen. Ez daki zer pasatzen den azken aldiotan, jende hasi dela dantzaten sarritan. Zerbait ikusteko badu bi falta delako rekondo generalean. Sarri, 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 sarri. Sarri, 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 eskatu. Sarri, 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 miratu. Sarri, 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 vida doaz. Sarri, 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 hanka kalera. Sarri, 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 batletatik Kristo martxa dabil. Sarri, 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 sarri. Sarri, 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 eskatu. Sarri, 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 miratu. Sarri, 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 vida doaz. Sarri, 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 hanka kalera. Sarri, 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 batletatik Kristo martxa dabil. Aupa, Mikel! Sarri, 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 sarri. Sarri, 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 eskatu. Sarri, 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 miratu. Sarri, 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 vida doaz. Sarri, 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 hanka kalera. Sarri, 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 batletatik Kristo martxa dabil. Nik zer esan behar dut balain, zer esan behar dut? Esan nahi duzuna, gu ez gara kapaz ez usateko. Bin, izerditan bia gure Juanito. Izerditan zu? Ez dakit, zenbat 8 mileko baina handikan emetxe. Arrez hartu ezin idabilo handikan. Akonkauan baino izerdi gehiago eta oso, Mikel? Nunca había sufrido tanto como hoy. Beito, ze diferentzia, beito neri, beito herri. Nekatuta zaudete! Beste bat nahi duzue? Bai! Julian! Gaurko bezala ez dozu dantzatu kantu hau sekula santan, eh? Hain... Baizu, kanpoko laguntza hori gabe ez. Hau lehen doziko aldia da. Edertu aritu zaitu, dana jarri gaituzue dantzan. Mila esker, korbata, latza dati. Eskerrik asko. Erne egon eta eutsi zuen besaulkiei. Zuekin, Jose Mariola Sagasti eta Iñaki Perurena. Goizean jeki naiz suerte honean, tanke bat topatu dut neure kafesnean. Ez dakit zer daukagun, bake ala gerra, baina nik bada ezpadan egin dut uzterra. Furra, furra, fandangua, hortxe duzu fandangua geure gustukua. Hortxe duzu fandangua geure gustukua.
urtekotan zuzen eta artez, zorri bat garbitu dut urpistola batez. Oain galdurik nago beldurrez beteta, muniziorik gabe gelditu naiz eta. Urra, furra, fandangua, hortxe duzu fandangua, geure gustukua. Hortxe duzu fandangua, geure gustukua. Lasai, bi kabitzen diotoke, lau ere kabitzen diotak. Neure arma bakarra dut akordeoia, auskoari eraginez dirudile oia. Eskua jaten badit, honegin dezaion, Cervantesei olakoi gertatu zitzaion. Urra, furra, fandangua, hortxe duzu fandangua, geure gustukua. Hortxe duzu fandangua, geure gustukua. Eta orain banikoa berriro era, bila ez badatosti banikoa oiera. Bila ikusiko da zer dagoen berri, jakitzuenak ere ezin du igarri. Urra, furra, fandangua, hortxe duzu fandangua, geure gustukua. Hortxe duzu fandangua, geure gustukua. Iñaki! A ber, moitu bat. Iñaki, abestu beharko dugu ba Nafarroako kanturen bat edo. Bai, motel? Beti hor zabitzeten Nafarroa eta gora eta bera eta gaur aipatu beharko diegu ba. Ia ma? Ja. Nafarroa, Arragoa, argiaren pausaleku, haizearen ibiltoki zabal esirik gabea. Nafarroa, Arragoa, sua eta ura, kondaira, urratu baten oihartzun oiukatua. Amets bat baino gehiago, ez oparotasun osoa. Nahiaren eta ezinaren burrokatoki ekaitzez betea. Nahiaren eta ezinaren burrokatoki ekaitzez betea. Ximai! Bai. Ximai, hau 86-eko aurrezko izkola bainoko latza gau, Bai, hemen arbak itaneko betxegateko dituko. Ba, motel. Bueno, bai, jarri kalien gora. Hau, gora, eta bera bire behar hemen. Aude, kumoria, kontsolatzeko, Euskaldu jendia, kalian gora, kalian bera, kalian gora zezena. Kalian gora, kalian bera, kalian gora zezena. Kalian gora, kalian bera, kalian gora, kalian bera, kalian gora, kalian bera, kalian gora zezena. Kalian gora, kalian
gozatzeko Euskaldun jendia Kalian gora, kalian bera, kalian gora zezena Ai, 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 kalian gora, kalian bera, kalian gora zezena Kalian gora, kalian bera, kalian gora, kalian bera, kalian gora, kalian bera, kalian gora zezena Kalian gora, kalian bera, kalian gora, kalian bera, kalian gora, kalian bera, kalian gora zezena Ikeragarria, etorri laukote, hartu arnasa laukote. Egoitz, gaina, aidanez, lehenengo aldia da, primizia mundiala izan da programa hau, ze orain arte ez zinaten sekula laurak bildu, ezta? Ez, elkarrekin ez bintzat, ez, ametxetan da, zera, beste salto kuantikoetan bai, baina bestela ez. Laurak ez, baina aurtengo udaran, hango elementua harria probatzen jarri nahi izanean da utxe intzian, bastarreaz behitu, baina aizkolaria baita bera? Bai. Netzako ikierria izan da, dugu imidatzen gatioen hori etortzia gugin kantatzen, ikierria. Eta hori, baina, Josemai, onartu behar diguzu, gero eta hobeto imitatzen zaituztetela, Iñakik eta Josemai. Haidi ikasten. Oandik gane, eurrak hor xamarra hartzaile. Bakik zer dauketen ikasi beharra. Bizar horren kolonea eusten, hau gorria zeutan ere txuritzen nahi delako. Ui, baina argi, argi, horretan ere jarrituko dizut eta, ez horretan bakarri gainera, Iñaki, Jose Maria, aitortu egia, hauek ikusten dituzuenean zuek imitatzen ze sartzen zaizu, aizkola hartu eta miramenera atortzeko gogoa, ez? Ba, eta hartek, sardi hartu igual. Sardi sartuko jo esan magaraita baino, baina... Tenesi ikusten aldek ba. Gutxita. Itziar, ea, oraindik ere, seguridadekoak abisatu behar ditugun, Bai ba. Modu gaizkoak kotxien dozkeu, Mila eskar bizitaren gatik, ikera gaina! Bueno, Kike, egia esan da niri pena apur bat ematen dit, horrelako saio polita eta ederra egin eta agurra eman beharra. Egia, ikeragarri gauzatu dugula, hemen dauden guztiak ere ikeragarri gauzatu dute, pentsatzen dugu zuek ere baiz, eta egia esan, gauzat esan behizut itzerrek zenei, kosta egiten zait, agurrak esatez, ez dakit hitz egokia aurkitzen? Ja, bueno, nire gaur bezalako gau batean, aio esateko modu bakarra bururatzen zait, Kike. Esate baterreko? Kantuan. Jontxo, bai noski. Saioa bukatu da, hau da amaiera, guk ere joan behar dugu orain txafaltzera, musika eraman dugu etxeko sukaldera, gustura egon gara gaur zuekin batera. Ez da erreza zuei agur esatea, zoragarria izan da zuekin abestea. Hobe da trajeak kendu ta pijama jaztea, olentzero joko du laister gure atea. Hemen nago ta sentitzen dut lekua hartzen badizut. Aizepena lotarazo aztela guk festan segiko dugu.
Oean etzan luze, amatatu argia, lo egin lasai miluze. Gu moldatuko gara, parrande egingo dugu. Naiza zuek lo egon, ta berriz izango gara. Zoriontsu, gonbidatuekin abestuz. Zer gertatzen da hemen esaidazu niri. Ez dut intentzionik begiratu ongi. Hauek edango zuten txampain eta whiskia. Gaurkoa amaitu gauxe zen guztia. Eta nik zer, nik ere kantatu nahi deta ber, nik ere kantatu nahi deta ber, kantatzen badakit nik. Eta nik zer, nik ere kantatu nahi deta ber, nik ere kantatu nahi deta ber, kantatzen badakit nik. Euskal Telebistak dio, galak egin behar direla, baina ez dira konturatu, gu bertan falta garela. Baina, guk ere izan nahi dugu aber, guk ere izan nahi dugu aber, festa honen parte. Eta gu zer, gu kantatu nahi dugula aber, gu kantatu nahi dugula aber, kantatzen badakigu. Eta gu zer, gu kantatu nahi dugula aber, gu kantatu nahi dugula aber, kantatzen badakigu. Bai, egon lasai, festa hau bukatzerik ez baitugu nahi. Txampainaz blai, denok batera dantza kantu eta jai. Mundialak gurekin gala egin duten guztiak. Gabon pasa, guztiok zoriontsu izan gaitezak. Orain agurtu behar zaituztego, benetan ikeragarri polita izan da zuekin eta zuretzat kantatu ahal izatea, izan itzazue festa zoragarriak. Placer bat, Kike, festa ononak pasa familia guztia eta zoriontsu izan mesedez.